Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Descubre un club con nombre Dani, propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Jerry, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Arratsaldeon ikusentzule sarien guztioi, Atletiken lan saioa astera doa. Kaixo, arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Lezamara guia hemen pres gaude Atletiken entrenamendua ikusteko, badakizuenez, beti bezala, 15-20 minutu egongo gara hemen Atletiken entrenamenduaren inguruan hitz egiten, ikusi dezakezuenez zuen irudietan, ja, daude Atletikeko jokalariak, itxaroten, minutu gutxi barru entrenamenduari hasiera emateko. Hemen ikusi dezakezue, Mikel San Jose, Unai Simon baita, Jagorrerin, Raúl García baita eta gainontzeko jokalariak gogoratzen dizuegu bihar Atletikek Valladoliden aurka jokatuko dauela. Jose Zorrilla futbol zelaian arratsaldeko 6:30 jolastuko du partida Atletikek. Jokalariek itxaroten dabiz oraindik, prestatzaile fisikoa, entrenamenduaren hasiera noiz izango den, esango duen arte. Biharko partidua oso garrantzitsua da, gogoratu bakarrik 3 partida geratzen direzela denboraldia amaitzeko. Biharko partidua, urrengoa Celta de Vigoren aurka izango da San Mamesen, eta azkenengo partidan Sevillara bidaiatuko dugu Ramon Sánchez Pizjuán futbol zelaia.
Sevillaren aurka jokatzeko. Hemen irudietan Markel Susa eta Mikel Valenciaga eta Mikel Rico dekosue. Mikel Rico izan da aste hontako protagonistetako bat. Ander Iturraspekin batera gogoratzen dizuegu aste hontan jakin izan dugulako ez dutela haien kontratua berriztuko eta denboralia amaitu ostean talde zurigorria utziko dutela jakin dugu aste hontan. Ander Iturraspe txikia zela ailegatu zen Lezamara, 11 denborali eman ditu Atletiken eta guztira 320 partidu jokatu ditu eta 3 gol eskuratu ditu. Mikel Rico aldiz 6 denborali eman ditu Atletiken, 176 partidu jokatu ditu eta 14 gol sartu ditu Atletikeko kamisetarekin. Eta horregatik eskerrak eman dizkiegu bi jokalari hauei bideo honekin. Ja, bideoa sartzen daen. Esan dugun bezala, eskerrik asko bai Ander Iturraspe eta bai Mikel Ricori. Hemen irudietan ikusi dezakezue, ja hasi direzela entrenamenduarekin, lehenengo ariketa fisikoak burutzen, prestatzaile fisikoarekin batera. Hemen dago Mikel Rico, Iker Muniain, baita Ander Iturraspe, aipatutako jokalariak, eta Ander Kapa baita ikusi dezakegu. Ander Kapa baita aste hontako protagonistetako bat izan da. Ander Kapa, Dani García, Ibai Gomez eta Jerai Alvarez aste hontan jakin izan dugulako entrenamenduetara bueltatu direzela eta haien lesioak alde batera utzi dituztela ja. Hala ere, dana ez dira albiste honak lesioi dagokionez pasan igandean Gorka Guruzeta haren belauniko ligamentuak apurtu zituelako eta hemendik animoak bidaltzen dizkegu baita Gorka Guruzetari. Esan dugun bezala, Jerai Alvarez, Dani García, Ander Kapa eta Ibai Gomez bueltatu dira entrenamenduetara eta badirudia prest egongo direzela biharko partidua jokatu ahal izateko. Orain luzatze ariketak egiten ari direz Atletikeko jokalariak, Raúl García dekosue irudietan, Oscar de Marcos baita, eta aprobetxatuko dugu baita pizkat Atletik eta Valladoliden arteko estadistiken inguruan hitz egiteko. Gogoratu, lehen itzuliko partiduan bana gelditu zala partidua, Aritz Aduriz eta Oskar Planoren golei esker. Lehenengo gola Aritz Adurizek sartu zuen 45. minutuan penaltiz, eta azkenean, bigarren zatian, azkenengo minutuan Oskar Planok berdinketa jarri zuen markagailuan eta markagailu horrekin amaitu zen partida. Jarraitzen dute jokalariak, ariketa fisikoak burutzen. Atletikek azkenengo 5 partidutatik 2 irabazi, 2 galdu eta 1 berdindu du. Azkenengo 15 puntuetatik 7 eskuratu ditu. Valladolidek aldiz 1 irabazi, 2 galdu eta 2 partida berdindu ditu. Azkenengo 15 puntuetatik 5 eskuratuz. Bertan ikusi dezakegu Beñat Etxeberria, goiko zelaian entrenatzen dagoela.
bakarkako sesioan prestatzaile fisiko batekin, segurazki molestia fisikoak dituelako, eta oraindik ez dakigu biharko partidurako prest egongo dan Beñat Etxebarria. Jarraitzen dute jokalariak, orain tokeak emoten, baloia airean mantentzen, oso ohikoa da atletikeko entrenamenduetan barreak ikustea, giro ona, prestatzaile fisiko honekin, eta baita irudietan dekogu Gaizka Garitano. Gaizka Garitano oso denboraldi ona burutzen ari da, jaitxiera postuetan hartu zuen taldea, eta orain Atletik 7. postuan kokatuta dago sailkapenean, beraz oso denboraldi ona burutzen ari da Gaizka Garitano Atletiken aulkian. Baita denboraldi berezia izan daiteke Gaizka Garitanorentzat, gogoratu Real Valladolideko entrenatzailea izan zela, eta horregatik aste berezia izan daitekela uste dugu baita. Jokalariak bertan dauz ariketa fisikoak egiten, baita atezainak hemen ikusi dezakegu, Unai Simon eta Iago Herrerin baita dago, eta Alex Remiro, lehenengo ariketa fisikoak egiten, entrenamenduko beroke eta ariketak burutzen, Jon Iru, atezainen entrenatzailearekin batera, orain Unai Simonen txanda da baita. Birpasatuko dugu Atletiken egoera sailkapenean, gogoratzen dizuegu Atletik 7. postuan kokatuta dagoela, 50 punturekin, 6. postuan Valentzia dago, 52 punturekin, eta 8. postuan Alavés, 57 punturekin. Oso denboraldi ona burutu dau Atletikeko taldea, eta horrela bukatuz gero urrengo denboraldirako Europako txartela eskuratuko luke. Bihar etxetik kanpo jokatzen dugu, gogoratu Jose Zorrilla futbol zelaian, baina San Mameseko partidotara joateko Bazkide izan ezkero modu berri bat agertu da Bazkide txartela gainean eraman behar ez izateko. Mugikorreko aplikazio bat da, Atletiket izenekoa, eta hause jaitxezkero mugikorrean gure Bazkide txartela edukiko dugu mugikorra erakutsiz zelaira sartu alizateko. Aplikazio honek eskaintzen dituen aukera guztiak, hobeto azaltzen dira hurrengo bideoan. Gertatu altzaizu inoiz zelaira joan nahi izatea, baina txartela eskura ez edukitzea. Edo txartela lagun bati usteko asmoa izan arren, arekin elkartzeko eta txartela eskura emateko aukerarik ez izatea, app berriarekin zure txartel digitala edukiko duzu eta San Mamesera mugikorrarekin sartu ahal izango zara. Edo nahi duzuna gonbidatu ahal izango duzu, zure txartela utzi gabe. Nola funtzionatzen du? Deskargatu Atletiket app berria, sartu zure Bazkide kodea eta pin zenbakia, eta sart zaitez zelaira mugikorra erabiliz. Erraza da gero. Zure kontuko datuak kudeatu ahal izango dituzu, partiden egutegia begiratu, edota online dendan erosketak egin. Eta zelaira joaterik ez baduzu, utzi zure txartela lagun bati. Hautatu nahi duzun partida eta sartu lagunaren helbide elektronikoa. Ohartarazteko mezu elektronikoa bidaliko diogu. Zure lagunak erregistratu eta gonbidapena onartu besterik ez du egin behar. Atletik etapean zure txarteleko datuak kontsultatu ahal izango ditu eta estadioko planoan eserlekuaren kokapena ikusi. Azkenean zuzeu joango zarela? Lasai! Partida hasi baino 2 ordu lehenago arte gonbidapena bertan bera utz dezakezu eta zure betiko eserlekuan jarri. Erraz, seguru eta azkar. Eserlekua huts ikusteko aitzakiek ez dute balio. Informazio guztia atletikmarraklub.eu helbidean. Beraz, hau da Atletiket, San Mamesera joateko aplikazioa Bazkide txartela gainean eraman behar gabe. También, como decía en euskera, esta es la aplicación Atletiket, una aplicación que sirve para entrar a San Mamés sin la necesidad de tener encima el carnet de socio. Se instala en el teléfono y con la misma aplicación, con el teléfono móvil, pues se podría acceder a San Mamés. ¿Tú ya te has descargado la app? Es sencillo, ¿no? Sí, es muy fácil, te la descargas, metes tus datos de socia y ya tienes tu carnet en el móvil. ¿Y con eso ya no tengo que llevar el carnet físico? No, no te hace falta, con el móvil tienes tu carnet para entrar en San Mamés y si no vas a ir puedes pedirlo por email. Vaya, pues seguro que me cuesta menos que tus pases. Venga, no te quejes, que esto es igual de fácil. Descárgate la app y que tu asiento no se quede vacío. Ya lo tengo. La verdad es que ha sido fácil. Beraz, hau da Atletiket, azaldu esan moduan,
San Mamesera sartzeko, bazkide txartel gabe, pasa ahal izateko mugikorra bakarrik erabiliz. Entrenamenduarekin jarraitzen dute jokalariek, orain paseak emoten dabiz. Ander Iturraspe ikusi dezakegu irudietan, baita Kenan Kodro dekozue irudiaren eskerraldean. Ander Iturraspe dekogu irudietan paseak emoten, eta minutu gutxi barru hasiko da entrenamenduaren zatirik garrantzitsuena. Gogoratu Atletiken arropako marka, Atletiken markako arropa, hobeto esan da, deskontuan dagoela, eta 40% deskontua dekola. Aprobetxatu zeure aukera eta jantzi zaitez denboraldia amaitu arte. Aprobetxatu zure aukera, jantzi zaitez denboraldi bukaera hontan. Beraz, 40% deskontua Atletiken markako arropan. Ja, hasi dira jokalariak rondo erraldoi bat burutzen, askotan egiten dute ariketa hau, 3 jokalari sartzen dira rondoaren barnean, baloia berreskuratzeko asmoz. Orain, rondoaren barnean dauz, Ander Iturraspe, Juri Bertxitxe eta Mikel San Jose. Baloia orain, Mikel Rikorentzat, Mikel Riko Jerai Alberezekin jokatu dau, eta bestaldera baloia. Orain aldatuko dira, azkenean ez dira aldatuko 3 jokalariak, jarraitzen dute barnean Ander Iturraspe, Mikel San Jose eta Juri Bertxitxe eta barreak beste gainontzeko jokalarien artean. Errepasatuko dugu baita Atletikek eta Valladolidek jokatu duten partiden estadistikak. Historian zehar, 85 alditan neurtu dira Atletik eta Valladolid, eta estadistikak zuri-gorrien alde daude. 18 partidu irabazi ditu Atletikek, 23 Valladolidek, eta beste 24 partiduak berdinketan amaitu ziren. Jose Zorrilla futbol zelaian jokatu zuten azkenengo partidua, 2013an izan zen, eta 1-2 irabazi zuen Atletik, Zuzaeta eta Muniainen golen bitartez. Baita, azkenengo San Mamesetik kanpo Atletikek jokatu dituen azkenengo 5 partiduetatik, 2 irabazi ditu eta 3 galdu ditu talde zuri-gorriak. 1-1 irabazi zion Leganeseri, 3-0 galdu zuen Real Madriden aurka, 1-0 galdu zuen Getaferen aurka, 1-2 irabazi zion Gironari, eta 2-0 galdu zuen Valentziaren aurka. Beraz, talde zuri-gorria bihar saietuko da San Mamesetik kanpoko emaitzak hobetzen. Valladolidek aldiz partidu bat irabazi, 2 berdindu eta 2 galdu ditu Jose Zorrilla zelaian jokatu dituen azkenengo 5etatik. Decía en euskera que el Athletic ha ganado 2 de los últimos 5 partidos jugados fuera de casa y ha perdido los otros 3, mientras que el Valladolid ha ganado un partido, ha empatado 2 y ha ganado uno, ha empatado 2 y ha perdido otros 2. Gainera orain Valladolid jaitsiera postuetan kokatuta dago, 18. postuan 55 punturekin, salbaziotik bakarrik 2 puntutora, beraz oso partida garrantzitsua izango da baita Real Valladolidentzat. Jokalariek jarraitzen dute rondo erraldoi horrekin, Mikel San Jose baloia orain Jerairentzat, Tander Kapa beste albora, Iñaki Williams, Unai López eta Kenan Kodro daude rondoaren barnean. Iñaki Williams gainera denboraldi bikaina burutzen ari du, 12 gol sartu ditu momentuz, eta Atletikeko golegile nagusia bilakatu da, baita lortu du 12 gol horiekin haren erregistro onena lehenengo mailan. 17-18 denboraldian 7 gol sartu zituen, 16-17an 5, 15-16an 8 eta 14-15 denboraldian gol bakarra sortu zuen. Bueno, hilabetero badakizue baita Atletiken inguruko galdera bat egiten dizuguela,
eta galdera ondo erantzuten duten artean, bi kamiseten sosketa egiten dugula. Badaukagu ja maiatzeko galdera eta honako hau da. Nori eman zion Atletikek One Club Man saria 2015ean. Lo repito también en castellano, que sabéis que cada mes hacemos una pregunta relacionada con el Athletic y el ganador, pues en esta ocasión ganaría 2 camisetas del Athletic. Y la pregunta es la siguiente: ¿a quién otorgó en el año 2015 el Athletic el primer One Club Men Award? Zuen erantzunak bidali aldituzue Club Athletic a bildua athletic-club.eusera. Las respuestas las podéis enviar a clubathletic@athletic-club.eus. Gu hemendik utziko dugu, hemen amaituko da lan saio honen zuzenekoa. Gogoratu, bihar Athleticek jokatuko dauela Real Valladoliden aurka arratsaldeko 6 erditan, eta mila esker bertan egoteagatik. Hurrengora arte eta aupa Athletic.